Metalgintzako herrialdeko hitzarmenaren defentsan mobilizatu dira Bizkaiko metalgintzako langileak. LAB sindikatuak deitutako elkartaratzea Bilboko lan harremanen kontseiluaren aurrean burutu da. Izan ere sindikatuak demanda bat aurkeztu du bertan. Bizkaian metalgintzako herrialdeko hitzarmenak indarrean jarraitzen duela aldarrikatzeko. Akordio berri bat sinatu bitartean, orain artekoa indarrean jarraituko duela jasotzen duen klausulari heldu dio LABek, eta hortaz, sindikatuak azaldu duenez, herrialdeko hitzarmenak indarrean jarraitzen du. Dena dela eta langileek azaldu dutenez, uztailaren 7 geroztik patronalak lan erreforma indarrean jarri du eta hainbat lan eskubide zapaldu. Horregaitik hain zuzen ere, langileek kaleak hartu eta egoera aldatu arte mobilizazioak eta protestak egingo dituztela aurreratu dute. Da eskubide minimo batzuk langile guztientzako. Eta horretarako egunero kalin egon bigara. Eta mezu zuzena patronalari. Da hori aukeratu badabe. Konfrontazio hori eukiko dabela. Eta eukiko dabela gogorra. Guk ez dugu renunziauko gure eskubide minimoan.